www.radiogorgia.info. Elkarreteratzea egin dugu salatzeko pixka bat ze egoeratan daude osasungintza esparrutan, ze abenduaren 3an jaso genuen urrezko dolumena, baina aratik urrunago nahi duguna da lan baldintzak hobetzea. Azken finean lan baldintzak ez dira ukitu, bueno, ukitu dira, baina okertzeko nahi duguna da lan baldintzak bermatzea eta hobetzea, ezta? Alde batetik zaintza esparrutan eta erresidentziatan eta publifikazioa eskatzen dugu. Ja salatu dugu behin eta berriz negozio hutsa bihurtu dela bizitza, eta hori ere nabaritzen da lan baldintzatan. Gero kontratazioaren batez ere osasunbidean temporal pilo bat daudela, 5.000 kontratu dira temporalak, eta uste dugu dela ja denbora hori aldatzeko eta finkatzeko, zera, enplegua. Beste aldetik ere nahi ditugu edo eskatzen ditugu neurriak lan osasunean, babes neurriak, psikosozialeko arriskutan eta neurriak hartu behar dituzte, eta bueno, azken finean lan baldintzak oso prekariak, bai arlo batean edo eta bestean, ezta? Menos medallas y más personal. Menos medallas y más